ikustea Gabriel Aresti Bilboko Institutoko ikasleak Mandraka izeneko talde feminista aspaldian sortutako taldea, ba, bizirik dago oraindik ere eta berdintasunaren alde ematen dituzten aurrera pausoak erakutsi behar dizkigute orain ekarri diguten bideo baten bitartez. Ez gara isilduko. Hogeita bat garren mendean, mundua, Europan, Espainian zen Euskal Herrian, matxismoa dago nun nahi. Berdin da talde feministak egotea, zen manifestazioak egitea. Patriarkatuaren menpe gaude. Urtea zida eta 8 hildako egon dira, 18 bortzaketa. Zenbat gehiago, noiz izango gara garaile, noiz bermatuko da bakea, noiz korako askatasuna? Gu Mandraka taldea gara, feminismoaren oihartzun. Matxismoa geletan zuntzitziko prez gaude, eta patriarkatuaren kontra joateko ere. Ez ditugu jarrera matxistak onartuko, ez da hezkuntza sexistarik ere ez. Hildakoak eta bortzatuak alde batera utzita, 2019 urtea feminista izatea espero dugu. Ez gara izinduko, ez gara kikilduko, oio eta borroka egingo dugu. Urte honetan kendu digutena berreskuratuko dugu, bentsa ezina dena egingo dugu, ilusia bermatuko dugu, eta ausartok izan ordez, libreak izango gara. Mandraka taldea gara, Gabriela Aresteko talde feminista. Ostegunero biltzen gara, gora honetan ideiak eta sortutako ekintzak prestatzeko.
adibidez martxoak 8 edo maiatzak 17. Talde honek urte asko daramatza, eta guretzat ohore bat da taldean egotea, eta berarekin jarraitzea. Asko gustatzen zait talde honetan egotea, bereziki sentitzen dudalako arazo honetan soluzioa bilatzen nagoela. Mandrakan egoteak besteak laguntzeaz gain, nik ere asko ikasi dut besteen iritziei esker. Nire lehen biziko urtea da, eta oso gustora nabil. Taldean giro oso ona dago eta benetan primeran pasatzen dut. Benetan espero dugu proiektu hau beste eskoletan zabaltzea, eta problema honi aurre egitea. Se acabó el patriarcado. Bueno, sormen ikaragarria eta oso ona daukazuela, erakutsi diguzue, ba eskerrik asko, Mandraka taldeari, berdintasuna nagusituko dela egun batean esaten diguzue eta besteak beste zuen lanari esker. Beraz, mila esker. Hasiko gara, orain